Patroiarena da arraun munduko irudirik simbolikoenetako bat. Patroiaren bereizgarri ugariren artean bat, patroiaren arrauna pera dugu. Beti arraunlariena baino luzeagoa. Materialaren araberako sailkapen alde batera utzita, funtsean 3 patroi arraun mota ezberdin daude. Itsaso oso zakarra den egunetan, olatuen artean sortzen den zulo handia denean, patroiek arraun luzeagoak erabili behar dituzte. Arraunaren palak ura ukitzen ezpadu, traineruaren kontrola eta gobernua galdu egiten baita. Oso egun seinalatuetan bakarrik ibiltzen dute patroiek arraun mota hau. Gainerako itsasoko estropadetan arraun bakarra erabiltzen dute patroiek. Aurrekoa baino txikiagoa, arinagoa, erabilterrazagoa. Azkenik, patroien 3. arrauna izango genuke, 3etan motzena, herrioko estropadetarako erabiltzen duena. Aurrekalariak 2 arraun erabiltzen ditu estropadan, bat arraunerako, bestea espaldeatzeko, biak dira bereziak. Arraunerako erabiltzen duena gainerako 12 arraunlariena baino luzeagoa da. Espaldeatzeko arrauna ziabogak emateko ezinbesteko tresna da. Balizara hurbildu eta aurrekoak sartzen duenean traineruaren branka geratzen du. Eta horregatik astunagoak eta trinkoagoak dira. Proportzioan gainerako arraunek baino pala handiagoa du. Kainabera motzagoa eta taborta atzapar bakarrarekin eusten da. Aurrekoak arraun motza prestatu behar izaten du topea distantzia egokian jarriz. 21. mendeak berritasun bat ekarri zuen arraun motzari dagokionez. Aurrekoak arraun motza traineruari lotzen dion kablea erabiltzen hasi ziren, modu honetan beti distantzia berean espaldeatu dezaten.